Egunon, a todos y a todas, eskerrik asko gurekin egoteagatik hemen berriro. Hasiko gara, gaurko egunean, maiatzak 2 berriro ere gure ODS irratiarekin, bueltaka gabiltza hemen kampusean. Bilboko Hezkuntza Fakultatetik gatoz eta Gizarte Hezkuntzatik jaiotako ekimen bat izan arren, hainbat fakultate, kampus, eta hartu du egitura, Irra? Horren komentatu dugu, ja 3. urtean, proiektu honetan, ODS irratean, eta ere, zuzenean egiten dugun hemen saio honetan. Zuzeneko saltoa egin duen pasan urtean hemen Laboa plazara, lehin fakultateko kafetegia aurran egiten duen, beste xarma, beste batekin, eta orain, egitura handiago batekin, eta bai aukera badala kampusean ere irratiari leku bat eukitzeko eta ikusteko ere egiten dugun lana. Eta hemen daukagu gurean